Kaixo guztioi, Janire Iparragirre naiz eta 3D artista naiz. Euskal Herriko Unibertsitatean arte ederretan graduatu nintzen eta Tartangako Heziketa Institutuan 3D goi mailako zikloa egin nuen. Zikloko bigarren mailan geundenean, bideojoko bat egiteko proiektua genuen taldeka. Gure proiektua PlayStation Talentsera bidali genuen. PlayStation Talents PlayStationeko ekimena da, non urtero hainbat proiektu hautatzen dituzte eta proiektu hauek garatzen eta PlayStationen argitaratzen laguntzen gaituzte. Zelako poza aukeratuak izan ginenean. Baina 3Dea ez da bakarrik bideojokoak egiteko erabiltzen, beste gauza askotarako erabiltzen baita. Animazioak, realitate virtuala, filmetako efektu bereziak, fabrikazio digitala. 3D sorkuntza eremua oso zabala da eta 3Darekin zerikusia duten aplikazioetan margotzeko, argiztatzeko edo grabatzeko motako funtzioak aurkituko ditugu. Durangoko azokako 4 saio hauetan Blenderren eskutik 3D munduan barneratuko gara. Horretarako, hasiko gara hasieratik. Zer da Blender? Blender modelatzeko, animatzeko, testurizatzeko eta grabatzeko beste gauza askoren artean softwarea da. Badira, antzerako ezaugarriak dituzten beste software batzuk, adibidez, Maya, 3D Max edo ZBrush, baina hauek ez dira kode askekoak. Blender dohainik deskargatu dezakegu. Kode askeak deskargatzeko, modifikatzeko, birbanatzeko aukera mugagabea eskaintzen digu. Gainera, Python programazio hizkuntzak menperatzen dutenek Blenderren garapenak egin ahal izango dituzte. Blender pertsonen arteko ezagutzak zabaltzeko pentsatuta baitago. Az gaitezen lehenengo saioarekin, Blenderren interfeiza ezagutzen. Blender softwarea Blender web orri nagusitik deskargatu eta gure ordenagailuan instalatu ondoren ireki egingo dugu. Behin Blender irekita dugunean, preset bat hauta dezakegu, egin nahi dugunaren arabera lan espazioa moldatzeko balio baitute presetak. Beste aukera bat, dagoeneko hasita dugun proiektu bat irekitzea litzateke. Gure kasuan, zuzenean Blender hasierako pantailaren gainean egingo dugu klik, eta lan egiten hasiko ginateke. Baina lanean hasi aurretik, interfazea azalduko dizuet. Euskaratu daiteke, baina ez dago guztiz itzulita. Horregaitik, momentuz, ingelesez uztea gomendatzen dizuet, baina beste hizkuntzaren bat erabili nahi izatekotan, bide hau jarraitu behar izango duzue. Edit Preference Translation. Gordetzeko, Fail Save As edo Ctrl S sakatu. Aukeratu kokapena eta Save as Blender File. Pantailaren goiko aldean lanerako espazio desberdinak daude. Adibidez, animazioak egiteko Workspace Animation preseta erabiliko genuke. Guk layouten lan egingo dugu, nahiko librea den preseta. Ezkerraldean tresnak ditugu, mugitu, eskalatu, biratu besteak beste, eta T teklarekin ireki eta ixten dira. N teklarekin hautatuta dagoen objektuaren propietateen leihoa ireki eta itxiko dugu. Goian, eskuinaldean, outlinerra daukagu. Eszenan ditugun objektuen zerrenda erakusten dituena, kasu honetan kamera, kuboa eta argia. Eskuinaldean propietate leihoa, hainbat atalekin. Beheko aldean time sliderra daukagu, denbora errepresentatzen duena, ezinbesteko adibidez animatzeko. Eta erdian lan egiteko eremua, lan eremua deituko duguna. Aldi berean, lan eremu bat baino gehiago izan dezakegu, izkinetan klik eginez. Lan eremu berri horretan nahi dugun editorea ezarri diezakegularik. Lan eremuan tamainak ere alda ditzakegu, sakatuz eta arrastratuz. Ixteko, izkinean eskuineko botoia sakatu, join areas hautatu eta eskutatu nahi dugunaren gainean klik egingo dugu. Lan eremuko goiko menu honetan gure objektuak ikusteko modu desberdinak ditugu. Lehenengo botoia maila ikusteko da, wireframe. Bigarrena, itzalekin baina materialik gabe. Hirugarrena, materialak eta testurak ikusteko. Laugarren ikonoa, iluminazioa agertarazteko. Bigarrenean utziko dugu modelatzeko. Goazen eszenarekin. 3D objektu bat 3 ardatz ditu. Isa zabalera, I luzera eta Z altuera. Ikus dezagun kuboaren kasuan. Kuboa hautatzen dut, N tekla sakatuz, propietateen leihoa irekitzen dut, eta koordenatuen ardatzean zein posiziotan dagoen ikusten dut. 0, 0, 0.
isa 0, i 0, z 0. Uztu dezagun eszena. Eszena uzteko objektu guztiak hautatuko ditugu. Lan eremuan objektuaren gainean ezkerreko klikari eutziz edo outlinerrek ikustarazten digun zerrendatik. Gauza bera baita. Eta delete sakatuko dugu, suprimir. Orain, eszena utz bat daukagu, bi lerrokin. Gorriak isa ardatzaren norabidea adierazten digu, eta berdeak i ardatzarena. Z ardatzak objektu bat dugunean bere altuera adieraziko digu urdinez. Beste programa askotan bezala, pauso bat atzerantz egiteko, Ctrl Z edo goiko menuan Edit Undo erabili ditzakegu. Objektuak transformatzeko gizmoa erabiliko dugu, erdian dagoen gauza borobil hori. Posizioa, rotazioa eta eskala transformatzeko. Isa ardatza gorria da, i ardatza berdea da, z ardatza urdina da. Zuma egiteko, hau da, irudia handitzeko, zaguaren gurpiltzoa erabili dezakegu. Eszenan nabigatzeko eta piezaren inguruan biratzeko, zaguaren gurpila sakatu eta arrastraka joango gara. Gainera, Shift eta zaguaren gurpila batera sakatzen baditugu eta arrastraka egiten badugu, kamera batek egiten duen traveling efektu bera lortuko dugu. Objektu bat hautatzeko, zaguaren ezkerreko botoiarekin klik bat egingo dugu piezaren gainean, edo outlinerraren gainean zuzenean hautatu dezakegu objektua. Eszena bateko objektu guztiak hautatzeko, A sakatuko dugu. Hautatuta dauden objektuak deshautatzeko, kanpoan sakatuko dugu. Orain, kuboa aukeratuko dugu eta bere ezaugarriak aztertuko ditugu N sakatuz. Hemendik, traslazio, errotazio eta eskalatze balioak alda ditzakegu, 3 ardatzetan. Gauza bera egin dezakegu T-teklarekin tresnetan sartuz, hor mugitu tresna aukeratuz eta ardatzetan zehar zaguarekin kuboa mugituz. Ikusi duzuenez, lan egiteko modurik azkarrena teklatuko lasterbideak dira eta gomendatzen dizuet buruz ikasten saiatzea. Horretarako, onena hasieratik erabiltzea delarik. Lasterbide batzuk azalduko dizkizuet. Objektu bat mugitzeko, objektua hautatu eta G sakatuko dugu. Amaitzen dugunean, ezkerreko botoian egingo dugu klika irteteko. Objektu bat biratzeko, objektua aukeratu eta R sakatuko dugu. Eta objektu bat eskalatzeko, objektua aukeratu eta S sakatuko dugu. Kontrol gehiago izateko eta tresnak ardatz bakar bati eragin diezaion, eragiketa errepikatuko dugu, ardatza adieraziz. Objektu bat ardatz baten menpe mugitzeko, objektua hautatu eta G sakatuko dugu. Jarraian, aldatu nahi dugun ardatza sakatuko dugu, kasu honetan Z tekla, eta arrastratu. Amaitzen dugunean, ezkerreko botoian egingo dugu klika irteteko. Ezkerreko klika egin beharrean eskuineko klika egiten badugu, ezabatu egingo da azken aldaketa hori. Gogoratu, azken aldaketa desegiten duen Ctrl Z ere beti duzula eskuragarri. Kuboa koordenatuen ardatzera eramango dut berriro, propietateen leihotik, N, traslazioak eta errotazioak 0 utziz eta eskala batean jarriz. Orain, eszenan elementuak gehituko ditugu. Shift A sakatuko dugu eta elementu ezberdinak sortzeko aukera ematen digun menu bat agertuko zaigu. Mesh, kone, aukeratuko dugu kono bat sortzeko. Ikusten duzuenez, konoa kuboa zegoen leku berean sortu da, hau da, 0, 0, 0 puntuan. Hortik ateratzeko, ardatz batean duen posizioa aldatu behar dugu. Horretarako, eszenan edo outlinerrean aukeratzen dugu konoa, eta lehen azaldu dudan bezala, 3 aukera ditugu bere posizioa aldatzeko. Aldaketa 0 ardatzean balitz. Lehenengo aukera, N-ekin propietateak irekiko ditugu, eta Z balioa aldatuko dugu location aukeratuz. Bigarrena, T tresnetatik translate aukeratuko dugu, eta Z ardatzan zehar arrastratuko dugu. Hirugarrena, G sakatuko dugu, mugitzeko funtzioan sartzeko. Z tekla sakatuko dugu, ardatza aukeratzeko, arrastratu eta ezkerreko klika egin irtetzeko. Orain, plano bat sortuko dugu. Shift A, Mesh Plane. Planoaren eskala aldatuko dugu. Planoa hautatu. T-tresnen menuan eskala hautatuko dut. Gizmoaren erdian dagoen zirkolo txurian klik egingo dut. Planoaren 3 ardatzetan eragiteko eta arrastratu.
Bidimentsioko planoa denez, transformazioa eragina izango du planoak daukan bi ardatz horietan. Konoarekin gauza bera egiten badut, eragina bere 3 ardatzetan izango du. Orain, planoaren Z traslazioa aldatzeko, aukeratu planoa sakatu G, gero sakatu Z, arrastratu eta ezkerreko klika bukatzeko. Ikusten duzuenez, objektuak eraldatzeko eta hautatzeko modu desberdinak daude, eta bat ez da bestea baino hobeagoa. Egoera bakoitzean biderik laburrena bilatu egin behar da. Orain, outlinerrean eszenako elementuen zerrenda agertzen da, konoa, planoa eta abar. Elementu horien izena alda dezakegu, haien izenen gainean 2 klik eginez, baina objektuak eskutatu edo erakutsi ditzakegu, begian sakatuz. Oraintxe bertan, pantailaren goiko ezkerreko aldean adierazten diguten perspektiba ikuspegian gaude. Ikuspegi honetan, aske mugitu gaitezke espazioan zehar, objektuaren inguruan, baina askotan, ikuspegi ortografiko bat beharko dugu, adibidez, 2 objektu alineatzeko. Bistaz aldatzeko, teklatuko zenbakiak erabiliko ditugu. Bat zenbakiarekin, bista frontalean sartuko gara, non kamera objektuaren aurrean dagoen. 3. zenbakiarekin, kamera objektuaren eskuinaldean kokatuta dago, eta beraz, haren profila erakusten digu. 7. zenbakiarekin, kamera objektuaren gainean jartzen da. 9. justu azpian. 2, 4, 6 eta 8 teklekin perspektiba bistara itzultzen gara eta eszenan honela mugitzeko balio dute. Adibidez, 4. tekla aldi bat baina gehiagotan sakatzen badut, horrelako kamera mugimendua lortuko dugu. Gogoratu, ikuspegi ortogonaletan, 1, 3, 7 eta 9, ezin garela aske mugitu, bakarrik zuma egin dezakegu, eta Shift eta seguaren gurpila sakatuz mugitu ahal gara ikuspuntua aldatu barik. Orain, 3D objektuak sortzen, eskalatzen, biratzen eta mugitzen ikasi duzuenez, ariketa hau egitera animatzen zaituztet. 3D robot bat sortu, edozein mesobjektu erabili dezakezu. Planoa, kuboa, esfera, esfera geodesikoa, zilindroa, konoa eta erroska. Objektuak eskalatu, biratu eta kokatu eszenan robot bat konposatzeko. Bilatu erreferentziak eta batez ere utzi zure irudimenari hegan egiten.